Soinuaren nolakotasunak. Musika, soinuak elkarren artean eta erritmoaz konbinatzen dituen artea da. Beraz, argi dago, margolariarentzat margoak eta pintzelak direna, musikarentzat soinuak direla. Soinuaren ezaugarriak 4 dira. Altuera, iraupena, intentsitatea eta timbrea. Altuera, soinua grabea edo altua den adierazten digu. Fisikan, altuera hertziotan neurtzen da. Hurrengo adibideetan, altuera ezberdinetako uinak ikus ditzakegu. Musikan, altuera, notak, klabeak eta pentagramen bidez irudikatzen da. Iraupena, soinuak zenbat irauten duen adierazten digu. Fisikan, segundutan neurtzen da, musikan, berriz, nota irudiekin, konpasekin eta tempoarekin. Intentsitatea, soinuaren indar edo volumen bezala definituko genuke. Fisikan, uinaren amplitudearekin lotuta dago. Ikusi eta entzuna adibide hau. Musikan, intentsitateari dinamika deitzen zaio. Volumena adierazteko ñabardurak erabiltzen dira. Timbrea. Askotan esan ohi da, timbrea soinuaren kolorea dela. Tonu berdineko soinu batek timbre desberdina izan baitezake. Ez da gauza bera, biolin batek jotako nota edo soprano bateko ahoskatutakoa. Timbrea uinaren formarekin zerikusia dauka. Hurrengo adibideetan ikus ditzakegun uin sinpleak desberdinak dira formaren aldetik. Segidan, 3 musika tresnen uin forma, hau da, pianorena, klarineterena eta txindatak. Musika tresnen formak eta jotzeko erak eragina izango du, sortzen den soinuetan. Musika tresna bakoitzak bere uin forma propio dauka. Bukatzeko eta laburbilduz, osatuko dugu soinuaren nolakotasunen eskema.